Gasteizko udalaren zentrotan sartze aktiboa sustatzen da. Ikasi egin nahi dut. Irakasteko gauza naiz. Konpartitzea gauza ederra da. Sasoian egon nahi dut. Onartua eta errekonozitua izan nahi dut. Quiero ser reconocido. Ni neu izan nahi dut. Hobetzeko grina daukat. Nire kasa erabaki nahi dut. Adinekoentzako zentro soziokulturalek bizitza aktiboagoa izan dezazun laguntzen dizute. Gasteizko adinekoentzako zentro soziokulturalak. Iragana, oraina eta etorkizuna duen historia, guztion artean eraikia. A mi medida. Y a la mía. Adinekoentzako zentro soziokulturaletan dena da posible. Zuk nahi baduzu. Zure zain gaude. Parte hartu. Te estamos esperando. Participa.